Zipotza elkarteak nola sortu zuen eraikuntza bezala, lokala bezala, esan behar dago, ba, hain zuzen ere, garai hartan, urteietan, ba, herritarrok eta auzo elkartea zegoen herrikoi auzo elkartea biltzen ginen pelotaleku sarrian, bai, labaderotan deitzen genion lekuan. Eta bueno, hasi ginen pixkatola begiratzen, eta justu hain Zipotza dagoen tokian, zegoen tailerren bat boltzoak eta holako gauzak egiten zuten, eta itxi zuten, orduan, pues, bueno, kontaktuan jarri genuen beraiekin, adostu genuen prezio bat, eta hola, hasi ginen. Gu gara jartan, pues, transizio eta gero, gazteak izan data dena, ikusten genuen, pues, bueno, no, Astigarragan, pues, bueno, sortu zen ilusioarekin, eta zegoen ilusio horrekin, pues, kriston gogoa zeuden gauza desberdinak egiteko. No? Orduan naiz eta herria handikan ez izan, egia zan, pues, ja Astigarragan gauza desberdinak hasi ginen egiten, baino bereziki kultur mailan. Ni personalki, ja, pues, 18, 17, 18 urtekin ikusten nun, que, pues, bueno, beste helburu batzu ba nituela, no? Eta zan pixka eta aprobetatzea pixka bat kojuntura, ematen zen kojuntura politiko hori, eta pixka bat horren mailan, herri mailan aritzeko eta lana egiteko. Beste herri ekimenak ere bai, garai hartan zeuden irrintzirratia, irrati librea, han ere egiten genitun topalekuak, eta asambleak ere, herritarrak ere behar izan ezkero hori erabiltzen genuen. Baina hori sartzen jun zen, eta egia esan da pixka bat abandonatu eginen Donostietikan eta hori, eta orduan, ba, lokalaren beharrak sortu zen. Ez bakarrik ba, asambleak egiteko, baizik eta eguneroko herriko taldeen dinamikak ere sortzeko, ez? Orduan, ezkera bertzalen inguruan ibiltzen ginenok eta garai hartan zegoen komite lokalak pixka bat antolatuta, hortikan, ba, bueno, ba, hasi zen, ba, planteamintu bat aukera, herriaren erdian beharri izatea era horretako baliabidea, ez? Orduan, 1985ean sortzen danean, ba, hor bildu ginen, pues, 80 ehun lagun horiek sortu genuen, nolabait, talde oso zabal bat, porque hor jende desberdina zegoen, kultura politiko desberdinatako jendiak, batzuk kirola ibiltzen ziren, beste batzuk kultura, beste batzuk politikoki toki batean kokatua, beste batzuk beste toki batean, eta elkargune hori izan zen desde luego Astigarrari bizitza eman ziona. Kontesto politiko horretan ba oso gune garrantzitsua zen Euskal Herriarentzat urte horietan, eta baita ere herri mailan ere herritarrak topaleku bat, txoko bat izateko beharrak ere, ez? Bertan ere, batzen baite bizilagunen topalekua bilerak egiteko, eta inkluso herri batasunan eta ezkera bertzaren inguruan, behar genuen nola baiteko azpigitura bat gauza horiek kanalizatzeko. Eta hori, eta hon, pues, hasi ginen pixka zea, eta gehoia ja, pues, asamblada bat egin zan, eta asambladan bidez onartu zan baietz, eta egitea, eta hortik ja horrera hasi ginen, ja, lokalan jabearekin adostu gendian zea dirua, osea, prezioa eta hori, pues, aurrera. Karo, dena prestatu behar zan, sukaldea egin, elkarte osatu, maia, taberna, ez dakiz zer, eta karo, hortarako jende asko behar zan, eta hori dena usulanean lanean nintzen. Eta, bueno, han pasagen duen orduak, pila bat. Osea, pareta botatzen, paretak eraikitzen, baina, pff, bueno, bai larun batak igandean, osea, dana, etzeon eta bai ilusioarekin. Oso ilusio handia. Eta jende asko, osea, lan entzun hor, lokalean. Yo, unos eran fontaneros, otros eran chispas, otro era bañil. Compramos un local, fuimos a la caja ahorros, pedimos un préstamo. Garai hartan nahiko dirua, nik uste 120.000 € peseta izango zian. Kuota ez dakitzen bazan hilabetean. Pues igual 20.000 edo olako zerbait. Bazan dirua garai hartan. Eta horrekin ere, ba, bueno, ba, junginen, ba, 50 herritarre aportazioke eginez, prestamok eskatu genitun,
eta prestamok horiek aurre egiteko ekintza batzuk antolatzen genitun, ba, jaialdiak, garai hartan zeuden jaialdiak eta alako ekitaldiak. Yo me acuerdo que alguno que era amigo mío, y que es amigo mío, hoy día también, necesitaba un aval porque no le daban. Y yo le hice de aval. Fui de aval y le hicieron. Le dieron el préstamo. Sí, sí. La niña que usted tiene, suerte de vivir. Bueno, suerte, suerte es empresa y chiden. La orden digo, no sé qué. Digo, Artur Nuna, dice mi herrilla, también está en el taúd de alguien, si puedo hacer tu niña. Garbi genun, Zipote izan barkazuan toki bat irikia herri osoarentzat. Garbi genun. Baino Zipotzaren baloreak ere bai garbi genitun zeinek ziren. Hurbiltzen zan jendian, saiatzen ginen pixka bat, asaltzea benetan Zipotza elkartea zen aizun egin. Ikusten genun, pues, berrogeita piko urte eta gero, oza, frankismoaren urte eta gero, gauzak aldatu behar zirela, eta jaiotzear zegoen berriro ere herria bezala astigar batean, pues hainbat gauzak egin behar zirela. Eta elementu hoe zian lehenengo esango nuke euskararena, garbi zegoela, bor kristonak eta egin behar zala. Bigarren elementu honentzako oso importanteena izan zen gaiak sozialak landu behar ziren eta dena. Orduan, bai bertako jendea eta kanpoko jendea horzeko eta lehatoki bat hortaz aritzeko. Beste elementu bat oso garrantzitsua zan emakumeen egoera. Ordun horren inguruan ere bai dinamika desberdinak sortu ziren. Eta hori izango nuke pixka bat jendia pues, konturatzeko benetan Zipotzaren asmoa zein zan. Zein sortatikan, ba, herrian ongietorriak izan zuen Zipotza, oso ondok txertatu zen errespetatuz herri mugimenduan zeuden iniziatibak eta gauzak. Eta kapazak izan ginen Zipotza bezala ba, irikitasun hori zabaltzea herrian. Guk ez genuen nahi geto bat sortzea hor, nahi genuna pues, da hori eta jende gaztea ere baita erakartzea lanak egin eta txoko bat, pues, eozer gauza egiteko herrian eukitzea txokoren bat nun hasi pues, gauza kantolatzen eta hori ez, zen aztiarran etxe honez, eh? Astigarrea elkartea barrua. Bueno, hasi ginen pixka mugitzen eta hurbiltzen etzeon ezer ez herrian. Tan hasi ginen elkartzen gazteak, ez? Pixka bat. Aekako klaseak ematen zituzten eta gero pues ja lokal bat edukitzean, pues ja hurbiltzen ginen denok eta gehatze ginen gero pues jolasten edo bueno, dantza taldean ez ginen sartu, baina bai pues ateratzen ziren aktibitateak, gu apuntatzen ginean edo zer bat ginean. Ez zegoen ezer ez herrian, ez zegoen. Ezer ez herrian. Zineforua eta horrelako gauzak egiten zituzten eta orduan pues, hor biltzen ginean. Eta nire uste Antxon Arkak pixka bidera, ba, ikusten zigun igual inkietuak egin ditula pues, gauza gehiago egiteko eta komentatu zigun, ez? Nire zute jetxi Zipotza aldera, anelkarte bat sortu da. Ja, horiek sortzen aizian, ja. Baina, ja egina zeon. Eta hor dungu junginan, bai etxe zan genuen, bai probatzea, berze... Gazte txoa ginen, bai, esortzi urte, esortzi meretzi, bai. Eta han, hasi ginen. Eta baitare, elkarte bakarra zan, igual guk ere neska bezala, al genula sartu, ba, beste bezala, ba, berdintasun guztiarekin, eta hori egia zan da, bai. Berria zan, ez? Konparatzen ginen beste elkartekin, eta pues, emakume bezala getu batu ibiltzea, pues, lehenengo... Astigarran behintzat, ez zion beste horrelako. Gero, kontzientzia politika ere ikusten genuen, etzan leku oso itxila, ez? Gauza naturalki ere juten ginean ikusten, ze ba, askapena ere hortzeon, juten ginean ikasten hango jendeerekin, ba, ze gauza gertatzen zian inguruko herrietan. Euskal Herria, eta, ba,
pixka bat konzientzia ere hartzen duzu horren inguru. Ba, igual parte hartzen genuen gauza batzuk horiek, igual gu, nola, generazio pixkat txikiagoa ginen, pues, guzki gauza berria ziren, igual helduagoak etzinen asartzen, eta gu pixka hartzen genuen esparru hori, ez? Ba. O hasi ginen, hor leku bat ikusi genuen, eta, bueno, animatzen ginen. Hombre, etxean beti zipotza baitare politikokin markatua dago, eta belturtuta zea izatez, hori, beti imaginatzen duten gauza txarrak egiten eginela, ez? Bo, ne, etxekua behintzat, ez? Eta beti zipotza hor sartua zaudete, eta, bueno, baina bestela gero ikusten zuten, ba, berdin jarraitzen genuen latzea eta horrea, eta ezkunela, eser bereziri, ba, ondo. Azkerian otu zian gure lokala izango zela eta bai. Zu ez dakit etxean. Bai, bai, berri. Zu anai gehiago zen itun hor gueltaka, orduan zu bai, baino zarren anai zeta orduan. Beti gaztea zean ean, gurasoan keska da hori zertan zabiltzatetan. Ordu asko zaten nire, zein pozutu horren bestean. Baino. Du joan txota beti hor lan nien. Martin ere bai, asunda, nekane eta oik ere bai, zutzea jumbiet. Oine baldezu helena eta, klaro, zipotzea. Bueno, amorraz diazko pasat nikula. Zeratik, beti zipotzea eta beti zipotzea. Eta beti behan du, zaten nikon. Irikitzeko aurren izango zeatu, baina izteko ere bai azken. Hai, beti zipotzea. Gatxak eman gine biderazte zelaten. Motel, no, eke bila hun bier baldi ima, bazak ite unu akun. Nun bilatuko zaituzten. Baina bai, ondo. Claro, ni behan du tortzezialako, bazkaltzea ere beti behan du. Eta hoi, baino gainekun, ez da katzefik. Hendi oso makua, eta kontentu. Jo, bazkaiak eta ere asko juntatze gara nien anitxe ginen, ikitiu. Osea, que... No. Zazpian sortzen da Astigarraga herri bezala, 40 urte pasata gero. Orduan, zipotza herrigintza mailan izugarrizko lan egin zuen, bai desanexio kanpainan egiteko, bai herria osatzeko, lehen labiziko aldiz, lortu genuen lehenengo alkategoa gu gizateak, ezker abertzaleak eta herri batasuna, eta hori izan zen azken finean frutua indarmetak eta, ez? Orduan, hor, ba, zipotzak erreferentzia nabarmena hartzen du herri gintzan, eta ez bakarri politika arloan, baizik eta herri mailan ere zeuden beste arazoak ere aurre egiteko, beti presente egoten zen, beti gertu egoten zen, adar hori herrigintzarekin batera dagola, lehen aipatu dugun bezala, ba, kulturgintzako eragile bat bezala, ez? Bihurtzen da eragile bat, kontatu egiten den elkarte bat, zipotza da parte aktibo bat, hain zuzen ere, beak antolatzen dituen ekintza guzti horietan, ba, herritarrak biltzen dira, hain zuzen ere kalderero kantolatzerakoan, lehen aipatu ditugun txirrindulari mendi martxan, aipatu ditugun sagardo dastaketa, horretan euskaldiko sagardo dastaketa, eta inbat ekintzetan, beti, edo mendi irterak, beti izan dira herri bilgunea, herritarren biltzea, kulturaren bultzagileak, iniziatiba berria sortzeak. Zipotza eratu zanean, ikusek horret zipotzak testigo bat hartu zula, bai dastaketa antolatzen, baina bai ere, nigu batzen naiz beti egintzun bideo bat. Bideo hori gaur egun zagardotxeako pantaila askotan oandik hor dago, ez? Nigu gaztiarrago bestetan da, badanien da bestenetan, ba, antolatzen denean zean isiotan, santanetan, beti hau aikizte jo aurrena, oa eta bestia izanen hau atzen, belauna, eta tiene interno gara biltzetxuk, gura jartzen da, beti balan asko txitek, guizien goizutetxuk, eta bukatu, ba, azkenin goite segurasko. Da behinik, ere, bueno, berroi urte da bezkinik, zean gure izaren, eta gehoztik handa, zipotza, baina beti, urtero, zeba izan dugu, elkarrekin egin dugu gauza bat baino gehiago. Eta beti, nik uste, ondo ibiligela deno, kuadrilea guztilea, batekua eta bestekua. Eta ergoikua ere, hor behian txotxeko temaz izan nien, eta ergoikua getortze ginen. Genian, ikustezan behar hori, ez, zagardoaren kulturak zera egitea zakan, ba, herri jontarako, eta nik uste hor, zipotzaren lana ezinbestekoa izan duzala, ez? Ba, lehen esan dutena, ba, Santana eguna urte-zurte, bueno, ba, antolatzen, bideoa etxez-etxe, baserritan,
pixka bat, bueno, bai, bai, folklore mundua, dantza, bon, bideo hortan azaltzen dana, ez? Ba, izugarrizko testigantza daude. Bai, gu gaina, claro, orduan gaztio ginen, claro. Orduan bastante itxe genuen, berak ere, claro, horre, ni baino gaztio gu, baino Juan Txokin, eta zain, askotan lekartze ginen, eta nik uste oso garantizu lan duela, zain ziputza, astigarragan, zaitik gen, ni nahetzako binen, zebat eskatzen nian guri izarratik gen, behentzako, zeitxun zaitzen dut, alrebezkare bai, osea, que, nik uste dut, oso garantizu izan dela zipotza astigarren. Y se trajeron los primeros Zambaza, que cogimos, nos hicimos unas camisetas con los de Zubieta, pusimos nombre de Zubieta. Santana Una. De Santana Una. Y resulta que vinieron los de Itures. Entonces, para llenar un poco más las fiestas, y como era una cosa que habíamos visto y nos gustó, entonces los contratamos, se contrataron, vinieron aquí y fue un éxito. Y desde entonces, todos los años. ¿Está que vos allá si potran preparar guiñen? Buenos almuerzos a ellos. Estoy preparando unas cazuelas de bacalao. Uh-huh. En un año, un joven se mareó. Un joven, pero que estaba acostumbrado. Lo que pasa es que hacía mucho calor y aquel día la paliza fue importante. Entonces se puso el traje. Y, joder, éxito. Se las pasó, éxito, pero se las pasó cuantas. ¿Cuantas? Aquel día bajé 10 kilos. Fuimos al Macha, ¿te acuerdas? Y ahí se tuvo que quitar el traje porque... Oh. Hola, Hansinio, ven. Sí. Traje donde engañía. Claro. Nazierreko bat dapa, ayuntamiento goteko, kanutaz. Ekitalde asko eta ematetun aurrea, eta, bueno, hazi eran, ba, bueno, oamen ez bezala jendiare bildu eteun, bateako besteako launtzeko beti prez, eta, bueno, funtzionatu ikos ondo, ne guztetan. Nik esate, ba, nik, hola, zuzenki bilinak egin bat perratxiko munduan, eta, claro, hazi era batean, hiru labeun azte bete igual izateun, txarlak eta bat eta beste, hasiera batian ez zuen, jendi asko implikatzen, beti-betikoa, ba, un organizatzen gendunak. Baina gero bai azken egunea eta beti jendia emendia perretxiko bilat, etorri eta laundu eta hori behar. Hasierako lehiaketak eta erakusketa perretxikoena, hemen inguru ontako aztia behar izan, dezipotza. Orduan, Arantzadi elkarteak elantze ziguken, txarlak eta ematen zizkin, da, rakazta askoko zai izan dut. Entonces, Barrunta, la directiva que estaba entonces, contrataron con alguna gente que, de ciclismo y para montar una mountain bike. Y montamos una mountain bike, pero de la leche, espectacular. Y llegó un momento en que cogió un auge que igual participaba igual... El primer año, 500. El primer año, unos 500. Y luego, en una marca de Nueva Isateco, 95-2005, Sango Nuque, dinamika guztia bezala, dauka dauka bere momentu sasigosoak, bere gora berak, eta ja gutxi gora bera, pues, 2005 aldea hor bai izan genuen. Apostoa detein behar dugu, gazten alde, eta benetan beraiek izatea protagonista, eta bidena, no? Orduan horre esfortzu bat egin zan, eta ni uste dut, bueno, igual ez ditu, du espero genitun fruitua, baina benetan bai aldatu da, zipotzaren bizitza, filosofia, zeratik gankaro, gauza asko aldatzen dira, eta orduan garbi dago, pues, bueno, gaztea protagonismo berezi bat izan behar dutela, eta ni uste dut, hori lortu dut. Nik, oan, claro, hori, nintzai, krisi xata, zer den, bueno, itzali jabe zalik uste zipotza, baina oan berriz berpistu ala uste, nik gazte jende pila bat ikuste, gazte jende pila bat ikuste, nik, lehen ikustetzen gazte mota, ba, nik etxeta, gero parte hartze duen gauzetan, oiz, baina ben, atari da zipotzen da, nik ikustek etxeta. Ego momentu bat ema, gure gana urbildu ziren ez zolako egoera oso na, edo laguntze bertzalako, horretik ondako aia urte asko zamak izkiten, eta aldaketa baten biharra ikustetzen. Eta hori esartzen da. Gazteik etzan ibiltzen, zipotzen, denak hilduak zian, ba, aurrekoak ere ja 10 bat urte zamak izkiten junta, ba, erreta zeuden eta aldaketa bat bihartzen, ez? Eta ikusita ba ja lenguak eta gutxi ibiltze ziela elkartean eta berdan da, ba pentsatu zen ba generazio aldaketa bat lortu hartzala, ez? Ba, hori lortzeko ba junta ematen zutenak ere ba gaztetu bihartzean.
Mala hau maust urtekin hasi ginen afaltzea juten. Afaltzea juten ginen, askotan. Bai, kuadria bezala. Gurasoen giltzakin, eta hori guretzako bai zaukan erakarpen bat, ez? Guri esan zuten, nien zuten, zen nahi zute hartu bakarrik. Artzen dezute... Edo bestela itxiten da. Itxiten da. Eta horren karo, zer bat inartzen da. Horren aurrean, ez, pixu handia zen ere, ez, izten ustia bintzat saiatu gabe gure partitzi zerbait iten. Gero gure gaineko generazioak ez dira izan bate aktibuak, ez, oza, urrengoa bazta gitzen bat urte, ba. Eta ez dugu nioz auki erlazi gaitu, ere. Gaztegoekin auki dugun bezala, nik, nik baino irurte zarragoa dianekin, ez dakit ez da zentzu dian, ere. Ez egon gaztiontzako leku bat. Bai, batzuk ibiltu zen kulturretxean, gu bilingan, hiru lau leku diferentetan, aterpetan, bestiak, ez genuen nun elkartu, ez? Alde bat erikan apoia ondia sentitu genuen, bai? Ja, batzuk asko lagundu ziguten, eta edo zen gauza egin, da nahiz tondo ezatea, ba, ondartzen zuten, da beste batzuk gandik, ba ez. Beste batzuk zuten gandik, ondik usten, beldurra zakaten. Uste zuten, bos, zipotza galdin gozala, izango zala, ez dakit, zepentsatuko zuten, baina zuten ondik usten. Mundurra zegoen. Hume, beti ere ez, hasti garen goza berrik, ba, beti frenuak inartu dira, eta hori berdintxu izan zen. Ego era nahiko txarra zen, eramatekoa, ze guk ez dugu ezagutu kontuko erronterik zipotzan, ez dugu ezagutu ezer, dena zen etxian edo elkartian paperez bete, dena paperekin idatzi, nori ordaindu nori ez, ez egon konturi, ja blokeatuta zegoen dena, orduan papelea guztik etxian, eta modu txarrez. Ordainketak ere, jumertan bankuz banku, bakoitza zaukan bankuan han esku dirutan ordaintzea. Elkar sozioak ere, karo, ordaintzeko zintzen domizileatu, etorri behartzean, eta bida zipotzen asko ba, laguntzeko, dira bazkide. Gaztia batez ere, gurasuak eta zeak eta beste, beste joera batekoak izan duenak, baina bueno, horrek ez dira izan nahi, gaztia nahi duna izango dela. Da, netzako hori gabe ez garrila dek. Ikustia alako nilo bat, hostia, je. Hemen zerbait pasaek, ez? Lehenoko zera linea roja hori, baina errexagoa de pasatzen. Nizi botza oso garrantzitsu guzti. Batez ere, bueno, nire ja, baina gazte jendientzako eta batez ere, hoi, elkartzeko... Bai, beste batzu bat zaude, baina dek... Beste gauzetako, dek... Afaiaten bia jota, bueno, bi gala irgen, baina zima, jiji, jajota. Hor beste motaga... Beste gauzetako jendia elkartze batzutan beste atzutan ez. Baina beste zerbaitzetako elkartu edo nien jendia, ba, bueno, hortxe zio. Hani gauz, aberez gara jik ustit. Ta gaina ebiar esku. Esango nuke zipotza dala herrian topagune bat, edo topagunea baino gehiago topagunea, igual, osea, guretzako behintzat da tokia erreferente tokia bea, osea, tokia bera da oso garrantzitsua. Hain zuzen, eba, zeharako gazte asanbladantzako, gure esku dagoerako eta herri mugimenduan mailan sortu direnentzak, diren, ba, ez dakit, mugimenduentzako edo kriston erreferentea da. Erreferentea erdigunea esango nuke eta beti izan dugu, beti jo dugu zipotzara biltzeko, elkartzeko, gauzak ordetzeko, besterik ez bada. Eta orduan, ba, herriarekin harremanetan egoteko ere elkargune bezala kristo niretzako behintzat oso referente handia da. Ez, pues, detaile bat nahi baldin badago esan, ba, emakumeak ezin dute parte hartu, ezin dute guri izarrako bazki ditzen eta gizonez, eta zipotzen, bai. Hori nire ustez gutxinez oso adierazgarria da. Bai bataren eta bai bestearen, ez dakit, balioak edo ze inklusiboa dan zipotza, edo, ez dakit, parekidea, ez dakit. En familiak eta gui transmitutu diguna familia izan daba herriakin harremana eukitzea eta txikitatik egon geha zipotzan ba, bai bazkaritan eta bai zipotzak antolatu ditu nahi kiltzetan, mendirteetan eta nigoatzen naiz
en gurasokin da jun izan gehala. Tardun ba, hoi transmitututa pixkat ba, en nik tan ere ingurukoak ba, kuadriakoak erabaki gerun zipotzan bazkide izatea. Bestetik ba, gazte bezala igual ez dakaunez edo ez deunez lortu beste tokirika, ba, esateko ba, lokalen bat edo gaztetxen bat edo. Igual horrea jode zuzenean, ez, zipotzara ba, gazte gehienak, herriko gazte gehienak bertan biltze gehalako, eskura da on gauza badalako eta hori erabili genuen ba, guk igual ez lokal bezala, baina bai gu gustora egoteko, gainontzeko gazteekin harremantzeko eta bueno, bide erreixa da ikusi genuen. Kide bezala hau gazte asambladako partaide bezala, ba, bertan bai euki dugu babes bat esango dugu. Ba, bai, bilerakiteko materiala eta gordetzeko. Eta hori horreken gazte asambladak zipotzarekin eta zipotzak gazte asambladekin biek hor hartu eman oso garrantzitsua izan dute. Eta hoxe, zipotzak eman zian aukera, behiekin lanian nahitzeko, zuekin lanian nahitzeko, eta hoxe, hortik gana horrela, ba, hoxe, ene kuadriakoak bai, pixkanak hor biltzen azizkian, eta horren arabera, ba, hoxe, hoxe, hinde juntatzen, ba, harriko jende ezberdinakin, eta hortik gana torrena. Ba, netzako zipotzak, eukidu garrantzian dira, herriko jendian, o gaztietan adibidez, eta azken finean jende gazte asko pasa tabernatik an, eta horrek eragin du, ba, azkenean gaztiak lan mundu sartu izana, eta parte bakoitza bere ikasketak lantzen ari zala, edo bere gustua lantzen ari zala, bintzat diritxurri bat ematen zula Patrika, lehenko urtetik aurrera, ez? Egin genuen epaia mantzan aurrera, eta horre, ba, azken finean, ba, horre mugatzen du gure lan baldintzan baldintzatzen ditu, eta horrek eragiten du ere bai, ba, adibidez, ba, Iker nitaniko oraingo garaio hontan, ba, langabezin geratzea, gure herrian lanean aritzeko aukera hori galtzea, eta atorreko dianak ere zipotzen lanean aritzeko aukera ere galtzea. Adibidez, oan izan dugu San Fermin txikito. Ez un galdetu behar izan dure, noa jungo geha. Handi bukatu eta zerbait baginin jateko eta bat, noa jungo geha zipotza. Da bat jun beste dakideak ebai, beste elkartetakoak eta, baina, bueno... E, bueno, horreztik inorketen itxusik ni horrean niago. Leheno alako ze bat baun. Zipotza, epekatu da. Noa noi hoi gainetik endu izan dira. Eta behiz zehetik gan, ba, nik ikustetelako azkeneko bolaran, gazte jende mota guzitak. Gehienetan gure betxe. Lehen oin gurasuak batxon nago, aipa hitxon. Oan normala da, lehen ez. Lehen o zipotza zartzeko batzuk, behiratu zezten norbat jo guztu zuen, ez? Oitxe, oitxe. Gauzan normalizatzen dira. Zipotza personalki neri eman didana, hain zuzen izan da, gune bat herritar bezala garatzeko. Gune bat herritar bezala harremanetan jartzeko, gune bat bizitza sozialak egiteko, gune bat osasun sozialak ere sentitzeko. Hain zuzen ere, persona ginen hor langileak, persona ginen konbentzimento batekin bat herriaren alde zerbait egin behar genuela. Personalki ere, ba, une latzak izan ditugu, ba, hain zuzen ere, ba, eraso politikoa jaso ditugu nian, ez? Ba, asko izan dira eraso politikoak, zipotzarekiko, baina bestaldetik ba, posa handiko momentuak ere izan ditugu. Ikusten genituen eginak ekintza asko, eta zen olako oihartzuna, zen olako erantzuna, zen olako errekonozimentuak, horre ematen dizut posa. Eta horrek bai estatzen dizut, azken nian, herritar xume bat izanik, egin duzula lan bat herriaren alde. Galtzen da gure ametsa, galtzen da gure ilusioa, galtzen da gure esfortzua, galtzen da eske gauza pilo bat. Orduan derrepente orain eta modu honetan sakentzen dizutela eta jazta, osea hor ez dula balio zertako eta zuk egin dezun gauza guztiak eta jarri dezun energia guztia, jarri dezun hori esaten dizutena, ez ilusio guztia, pues hoi dana gelditzen zaizu orain, osea zune bat hor, ez? Netzat oso gogorra da.
oso gogorra. Zipotza mate, eman du lan. Eta gaur egun ematen duen, atera eta elkartzeko puntua zan, ere, ez? Orduan, pues... Zan eta da, nik etortzen naiz Astigarrat biharnanitik onea, eta ni lehenengo potean hartu gara, eh? Ni markatu nau, osea, nire referentea hor da, nire bigarren etxea, hori da. Bigarren etxea. Bueno, es que han orduak eta orduak sartzen genituen, ez? Niretzako mako etxi dute, eta jo mo behar zipotzat. Na, zipotzat noa. Oh, ez que orain ja. Azkenean hori, ezagutu dugu, ni beti da nik ezagutu dut irikita. Bueno, ez da irikita ezagutu ezula, azkaldu ezu lagunekin, gurasoekin, osabekin. Horra zigea, gaztetan horra ziginen biltzen, aurre eman dugu, mila gauzein ditugu. Umen merendolako horri ditugu. Gauza honak eta txarra, baina pioa bizi ditugu. Oso honak. Zipote izten duten nian, nik bai. Nemina hundi eman behar dut. Nire, bai. Ez dakit, enaiz jartzen hori indikan situazio hortan zipotza paretikan pasa, eta tiak itxita. Ni, bueno, hori otxuta gaude. Bai elkarte bezala, eta bai herri bezala, eta bai euskal herri bezala. Euskaldun izatetik, eta eskertia izatetik. Bai, baina nik ez ditu ikusten zer gabe bezala. Nikoan, jode, nikoan doan jendia zipotzen nik etzakit, baina iruitzeza gehien batek beste esfortzo txiki batean biharko balitz. Jendia dona bentsat, ingo lukela nik uste. Lehen hori initzan dut jau, eta nik netza bentsat, bat itxi orduako bestia zaiatu bentsat. Eta oan gehien bat nik uste gazte jendia hor ibiltzea lehikusitaz, eta hori galtze bali ma da, nire uste, ba, klaro galduko dala, ez? Orduan, aldo horretatik, nire uste, ba, pena badala, ez? Onako toki bat galtzea. Nik usten dut, izte bali motere, beste lokalen bat ziren egon, oain da biltzen abeak, segitzen berotu. Eta ze baten laguntza bihar bali ma da, gure izarra, o beste lergo ikuak, o beste kuadelin bateo, nire iritxe benin da, guk launduko degula. Aprobetxatu behar dugu, egoera hau, benetan azterketa bat eiteko, eta ikusteko zipotza zer izan den, eta zer izan behar du. Eta garbi dakat ni behintzat, que hoi, nola bait bultzada hoi zipotza imateko, garbi daukat egoi gazten eskuetan egun behar. Eta esateko, ze zipotza nahi dugu, o zipotza ez du balioia, eta beste egos izan behar du, baino, garbi daukat, kriston aukera daukagula, eta hori aproitzatu behar dugula aurrera jotzeko. Interesante izango zen ere herriak ikustea, gogoratzea zenbat gauzak egin diren, herriarentzako, eta interesante izango zen, baina garaitxarra dira jendea zela implikatzen, eta ikusiko du, bueno, normaltza bezala, interesante izango zen jendea konturatzea, zenbat gauzak egin dituen urteetan. Lokale txiko egute, baina lan ekin jarraitu behar degula, eta gazteriak indar hartu behar dula hor, eta esan behar dula, bueno, lokale txiko egute, baina guk zipotzak urte hauetan egintun ekimenekin edo zipotza herri honetan izan den garrantzi horrekin jarraitu behar duela. Erron ba nik ustete gazteriak eta nahi duen edo nork horri heldu eta lan horrekin jarraitu beharko lukela. Ba, izte baldin badagin justu hori, egin beharko litzake mugimendua sortu. Bai horren inguruan eta bai demostratu zipotzak berak lekua, zipotza bera badala leku fisikoaz aparte zer daik gehiago. Ez dala leku bat soilik, ez dala lokal bat, taberna bat, elkarte bat, hori baino askoz gehiago dala. Eta tokia itxita ere zipotzak biziri jarraituko dula edo ekintzan jarraituko dula mugimendua egongo dala. Tokia kenduta eta tokia izango den oztopo, tokia kentzeak ekarriko digun oztopoa, oztopo hori eukiarren, ba mugitzen jarraituko degula. Badator negua, badator izotza. Badator itzal bat, iluna eta hotza. Ta ditu dugu haren ahotsa, esan baitigu zure lurrean, zeu zara arrotza. Ta uzkurtu zaigu bihotza. Haren izketa hotza, ze mintzaira laiotza.
bere hitzek izan nahi dute aiotza, moztuko duena gure esperantzaren ereinotza. Baina oraindik ezkara hilotza, eta haren hizketa mingotsa guretzat soilik da gorotza. Mamu zaharrari bakar-bakarrik geratzen baitzaio heriotza. Beraz, zahargazte, jaso kokotxa, zorroztu mingaina, koxatu bihotza, etor dadin garai berrien jaiotza, eta hala, berriz sortu, danon artean, zipotza. Thank you.